Kaixo, ni Gari Sarasua Arana naz, atxabaltarra, eta, ointxe bertan ari naz Salmen ikastolan ikasten, batxillergo artistikoan. Nik aukeratu noben artistikoa ingo nahuela, izan ditzu nire zarantza bai, baina, azken baten nire ezaugarrixekin eta nire indargunekin dolan gehixen enkajatzen zauen batxillergoa zelakoa. Kaixo, Iñaki Etxeberria naz, eta Arrasaten ikasten dut, Gaztelupen batxillergo zientifiko teknikoa. Debatzen gehien guztia jaten asignaturak zazen, eta ez dakit nik horretik aukeratzen. Kaixo, ni Libagirre naz, atxabaltakoa, Almen ikastolara patenaz, eta oin bigarren batxillergoan gizarte zientzak ikasi diot. Egiz esan da, lehenengo urtien teknologikoa hartu nauen, baina konturatu nintzen teknologikoa ejatela guztetan ezara nire gauzia eta orduen bigarren kursorako aldatu naz gizarte zientzietara. Azkenien, itxosunien erabakia beti pentsau biozu etorkizunien, ez? Eta ni gizau, igual enaukon guztiz garbi, zeikasi binauen gizarte zientzetakoa da erretatik, baina egizien zer ez nauen gure itxia etorkizunien, ez? Nauen gure itxia zerbait biologiakin, teknologiakin relazionauta orduen aukeratu dut gizarte zientziak. Interesa nintzen nekazaritzagatik, hortxe ikusi noben Fraisolo zala leku oso bat, lanbide da oso bat, nekazaritza ikasteko. Aparte, umeseme bai ikusi noben nire burua, ondo erueten dutelako umia zaintzia da lan. Eta azkenien horrekin ez zain erlazionauta, baina bai zaintzakin erlazionauta dauen leku bat ikusi dut. Ondionen hauela seguru ingoten, baina hau Bergaran dauen Mariaren lagundia bai. Bertan gizarte integrazioa ikasteko, eta uste dut horrekin ikasten dozula zelan zaindu pertsona bat dauena mendekotasuniko egoeran, izen adinagatik, egoeratik, bai. Zientifiko hartzia ez dago determinatzen besta bai obain biozula horren karrera bat, edo azkenean batxillergoa 2 urte die eta ez dakit, bai atiak zabaltzotzu, baina nik etorkizunan pentsa barren, pentsa unaben ze guztia jaten, eta Nestot, kriston biorra moten dauela 15-16 urteekin aukeratu biozula gero, etorkizun honin biozuna, eta gainera segun aukeratzea dozun hori izen dozu ate batzuk, eta gero, zeia da 15 urtekin esatia, menitxoten aukera honekin etorkizunen inoiz ezingot ikasi, alda izen hori medikuntza edo teknologia edo. Eta batxillergoan zein aukeratzea, gero 6 ateko etorkizunen, ez dakit, ez da errexea. Nik betianik aukio berez ziragazleekin harreman hona, eta horre ustoten lagundu dauela nola baitz hartzen batxillergoko bidea. Goratzen dut, mususkula formulategi bat betetzeko, zein bi gauen, batxillergoain bi gauen eta espagoan inbier zehar eta holan bai. Eta justu azkenengo egunien bete novela goratzen dut. Inoiz duk opzin moduen ez fatia batxillergora. Beti zen da LHDBH batxi. Jazta, ez dut inoiz pentsau ez fatia batxillergora, egiz esan da. Gero unibertsitatera jutia gure eta hori da aukeria. Nire kasuan sentitu nintzen bastante libre, beti hori izan dauen. Irakasleak eta rekomendau bitxotzuen nun ikusten den zaituzten nobeto eta hori nire kasuan aski sentiruena, ez dakit zuer. Beti esan bihotzu ez uste dagoen, ez? Zupate mazara etxasetan bozun nigurotik hasi gizarte beti gubi gurasue punto hori jo, baina igual zabizizten atiak eta gero aldatu ingoz, ez beti daukie gurasuek eta bihor punto hori, eta ikastoretan maixuek esanen bihotzu, ikusten dutzugu hemen, ikusten dutzugu bestia, baina beti da hori sugerentzia bat, komentarixoa, baina azkenean beti zendik izan dut erabakisa azkena niria dela. Bai esan duzti apur bat, batxe artistikoa badala nire estilokoa. Ni gainera berez txiki-txikitatik gokiote ez da hitz.
marrazteko edo, bai, historioak idatziz marrazteko oitxuria eta lan, ez? Baina, bai, aparte, orientatzailea klasera etortzen ziren momentuek eta, bueno, azkenien, guraso bai gomendatziak artistikoa itxia eta horian bai lagundu duztela, esango nuke. Nik esan bihot, laugarren DBH atzerrixan egon nintzen, orduan nik orientantzaile figura ez nauen euki, ez? Azkenien, etortezin nik klasera saltzen zen azoien arrama bakoitza eta nik horrean ez nauen euki, neak horretan ez nauela, estatu batutan, enekizen oso ondo zeikasi bi nauen, bihaldun ustien galdetik, ezen ustien bete. Ez nauen, bueno, venga, balante. Nik orientatzailea beri, ez duztie, ez dut lan laguntza asko ez dutena eta nik okeatutela erabakia, porque uste dut azken kurso hori dara mutotzuen abola asko eta pentsetako eta enaz egon. Laugarren mailan ez dauzu bai, egon ginen bastante saio hitz egiten zeintzu dien aukerak eta, baina igual bai bota una buena faltan da, etorkizunean osea, guret esan. Asko hitz egiten gauen, zientifikoan dauko biologia, anatomia, artistikoan diseinua, ez dakitze, baina horrek dira asignatuek eta 2 urte die batxirua, baina gero, ze aukera posible da zen eta hori, nire kasuan hori botan faltan gehien. Espero dut estres asko, ez? Azkenien aurrera dakot bilurra, baina inin bihot, así que aurrera. Bai, nik be bilurra, gehien bat bilurra, ni arrebakin zauen endala 2 urte, eta bai, kaina asko sartuko zuzke. Beti entzuten duzu, batxi bidala urteri zaiena, zazela beti estresauta, frogapillo bat. A tope eta... Bai. Batetik bai esan duzkoa, izen bidala kursua estu hau bat alan, baina aparte, aurreko kursoen adiez ninguen atopez estreskolarrekin. Aurten ja, gehixen okupatzen duztena kendu dut, bai karatia, bai, hori kendu dut. Eta, alde horretatik usteot denbora gehiago irabazikotela nire denbora librerako. Eta, baita gisa hori bat dala ez du hau apur bat, baina hori usteot kursoetan etan dala iguala, inoiz ez dakizula zertoko jatzun, eta ejekutu eta listo. Bai, hori egisa da, nik uste dala gehiago usteot urtietan zier, hainbeste esan duzkue, batxi bidala izai, hain gogor, hain no seke, baina heldu izadela horra, nahiz eta, urtero ez dakitzu ze pasau bida, baina beste entzun dozu, ze txarto pasau bidazun urte hori, basi bidanin urtia apur bat, Gainera selektiak gula. Hori zen gana. Latingo eskuela. Ja, latingo eskuela. Ez dakit, abe. Beste modu batera ingo naben, egisa esan da, zure etorkizuna jokatzea 3 egunetan. Bai. Ez dakit, nik ebaluko nauen ikasliak, modu ezberdin baten ez, papel baten, matematikak, ez dakit, bizitza gero ez da hain karratua. Guztiz adoz. Nik ingo espadaz, ez tozu ez galtzen, itxiagatik. De hecho, nik ustote, ez pozu gainditzen selektibitatea, ez dara munduan amaiera, bai? Eta gainera aldiz lortzen bauzu, dagozula bizio osorako, ja. Hori, kurso osoan dabiltzela horrek buruz hitz egiten eta kainia sartzen, gero ez da hainbeste. Nire aidiak eta behin dago, así que nik uste ez dela... Bai, nik ulertu nahike zure ikuspuntua azkenin ez badaukozu bai kasi betela X gauza eta basu askoz bela zaila fan biza dela horra, ez? Nik imaginatzen dut pertsona bat, egon dela bizi osoa gure ez den ikastia medizina, egon dela lanta urtia, eta gero 0,5 gategatxik, 0,1 bategatxik ez dagoela ikasten bizitza zuen gure izan dauen gauza hori, bai jat ondo pentsetan, ez? Azkenien egisa da ez dela munduan amaiera eta duzule kasi beste 1000 gauza, baina jat justua pentsetan pertsona batei hori txia zenbaki bategatxik, nota bategatxik. Hori, bebai segun pertsona eta segun asuma, klaro. Bai. Ni be, estatu batutan egon nintzenien han guztiz desberdina da prozesua, ez? Ez die, obviamente, zure notak eta induzun lana garrantzitsua dio, baina induzun extraeskolarrak eta idatzin biozu zelako azaren, zure buruan inguruan itzekin biozu, entrevistak itxen duzu, apur bat,
ez dutu hartzen bakarri zenbaki bategatxik, hartzen dutue pertsona bezala, eta nik uste dut hori askoz bebeto gongo zara, azkenean bihurte zara zenbaki bat, selektibitatean ostien, zara nota bat, eta hori da balixo duzun dana sartzeko unibertsitateara eta ikasteko gurosuna edo ez.